zuri mila esker hurbiltzearren, eta bideoaren multzoa, meteoritoa eta dinosauruen kalantza, hori da titulua. Eta zaitu batetik, niretzat ere posgarri da azkenean liburua orkestea, horren urtebeteko zararako asmoarekin biltzan, ezin izan zen, zergatik, posgarria bai, baina biztalde ez da aurkezpen erreza, ez da titulua neurri batean tekniko egia da, eta irakurleen batek pentsatzen kontuz horrekin nora sartuko nahi zen, eta aurkezpen honetarako egingo dut pixka bat literatura eta aipatu duzu, Etxepare Aldude Komedikoak egin zuen, 2000 liburua, ere ez da konparatzeko Etxeparearekin, baina liburu mehetxo bat eta itxuraz liburuz esan zuen sakoa barnean handiko izan. Nik sakuaren irudiagarik eta biliko dut filmeko plazarrak errementeri baino hobe da zesteru. Ere, otzarak, otarreak egiten atziko naiz eta esango dut, gutxo hau izatez, otzara saku, otzara barne handikoa dala, ez? Zergatik, iridioarena, meteoritoarena, dinosauruen kontua bai hor daude, otzara horren karela dira, horri batean, baina daude jakina beste sunitzak, eta sunitzoietan josgarriak eta artefakto bat egiten, ez da irakurketa lineala izango, zik handik eta hemendik. Eta handik eta hemendik horretan, lehen arazo duzuna, estribile edo intriga edo ondoko murgilketa horretan zen, nola iritzi meteoritoaren hipotesia plazaratu zuen Luis Alvarezen garaino. Eta izatez, irakurleak ikusiko duen, eta horrelatuko dio, thriller honetako ez gaiztoa izango da Luis Alvarez hori hipotesia. Zergatik, Luis Alvarez horrek, 1980an hipotesi, ez berak bakarrik, semea eta beste hipotesi oso ahaltzua, oso interesgarria. Zerratu zuen, baina obrak iritzi baino lehenago, estrategia narratiboak eta behar dituzu, eta nik interesan euken buelta txiki bat Hiroshimatik ematen. Zergatik, bomba bota eta ostekoan ikusten ondorioak. Zergatik, gizon hori, lehenago, Manhattan proiektuan egon zalako, Alamogorgon, eta bera izan zen bomba diseinuan parte hartu zuenetariko bat. Hori ere, zelan esango dut, urrun gelditzen zitzaigun, Alamogorgon, New Mexico, baina gogoratu, eta nila sartzen da Norbeira eta Urbileko, burura etorri zitzaidan, 80an justu, hipotesia plazaratu zen urte horietan, irakurria nuela Euskadi ordukoan, elkarrizketa bat Bitainoaz. Bitaino, ikasle bizkaitarra, edadetua, handik urte betera edo dira hil zen, eta elkarrizketa horretan, eta nidan krionizatuta eratu zen datua, azaltzen, eta liburuan kontatzen dut, eta biatzen da neurri batean historia ez, nola bera fraile joan zen, baina edadekoa zala,
kontatzen hasten dela, baina eske gerra osteetan, berat, egingo Espainiako gerra ostea aipatzen du, esaten du gauza oso arraroak, bueno, zuok badakizue, eta testuan berriro egin zen, mailuan dauzkat aldizkari horiek, zuok badakizue Hiroshimako bomba bota zutenen arteko bat euskalduna zela, aita Itziarrekoa eta ama Donostiakoa edo adelantziz, daukat bere dokumentatua, noski, hortik abiatzeko ere beste historia bat behar nuen, eta historia horretan bat protzatu nuen, justu lau urte direla edo, Poto bandaren berrogei urteak edo zirela, efemeride hori, hasi nintzen aldizkariak ateratzen, eta han batera, Euskadi, eta orduan nahi ba, hortik hasten da agia, iristeko, iritzi beharreko hainbat tokikara, iristeko modu, pausatu batean, irakurleari arnaza emateko, irakurleari ere horrelako gogoa dilindan usteko, eta alde teknikotik aipatu beharreko zehetasun batzu irenezgarriago edo zuerta da nizkion, ez? Otzara honek hainbat sunitz desberdin dauzka, elkarrekin ikusirik ez dutenak, baina bat dutenak nire, esako dut, otzara bilbatzeko orduan, ez? Eta hurbiltasun horretarako eta, hainbat gauza dauzkat aipatuta, aipatzen dut Itaino eta Domingo Agirreren inguruan eratzeko partean bertan agertzen dira, baina, esan duke, oso importantea dela kontalaria, ez? Osea, hemen saiakera bat dago, eta saiakera gehienak hirugarren pertsonan egiten dira, akademiko edo erdi akademiko edo maila batekoak direlako, urruntasun bat dago, nik normalean lehen pertsona batean, badago kontalari bat, lehen pertsonan azaltzen duena historioa, eta lehen pertsona kontalari horrek horri batean eskutxotik zarabatzat, irakurlearentzat interesgarria da, ez? Eta gainera, bestetan baino gehiago, beste gainerako horretatu duzun saiakera maravilloso horietan, baino hemen jo dut, zelan esan dut, kronologia pertsonan bateraino. Kronologia, zergatik, horretatu dut, ez? Zainen zen, Alvarez Tarren hipotesia mitea bederatziren eta laurogeian plazaratu zen, eta justu urte horretan karrera amaitu eta soldadutzara joan beharra neukan. Orduan horrek aukera eman ditut joan etorri batzu, paraleloan nire begietatik, komunitate zientifikora joateko, etortzeko gen. Orduan, horrek batetik hurbiltasuna ematen dugu, ikusten da, norberaren kolkoan zer egosi den edo zer uste duzun orduan pentsatu zenuela. Ordukoa, eta zer duki duzun kolkoan edo zelan berrera itetzen duzun zure ordukoa, eta ze garapen pertsonale honan, edo zelan joan den garatzen, hipotesia bera, kontrobertzia, horrek bestelako, gora bueltatuta ez, pilpira bat, beste pilpira bat ematen dio testuari, tautarak sentitzen dira, bizitasun bat, errealago, egiazkoago, ez egiago delako, berosimilitude horrekin, ez berosimilago, urbilago egiten du diskurtsoa, eta errastu egiten du, eta nik esango nuke, lortu egiten duzula, neurri batean, alako konplizitate bat ere, irakurlearekin,
konplizitatearen batzutan, ez dakizu norainokoa den, zer batzutan zetuzu ze antipatiko gelditu nahi zen, zer honetan, igual, prosaren maila ere batzutan deseroso zuerta daiteke, nobedoso delako, eta batzutan, hau igual, irakurle batzuentzat, ze pedantea lantikoa, ez? Bueno, orduan, konplizitate hori, bai, irakurlearekin, simpatia, antipatia, ez? Baina, irakurleak igarri egingo du, pentsatu nahi dut, zeure parte bat jartzen duzula, sinatzen duzula, bai, buruarekin, jakina, gogoeta eta bat badago, bihotza, zure parte bat ikusten duzu, ez? Jose Angelek hainbat lora bota bizkit, nik apreziatu nola ez, baina, dana esateko, nik egiteko modu hori, liburu honetan nahikotxo agertzen da, Stephen Jay Goulden testuetatik ikasi dut, ikasi nahi izan dut, alegindu naiz, eta testu honetan, hemenka agertzen da Gould, eta da, nolaiteko gorazarre bat, hemen ipatu badut, Luis Alvarez gaiztoa dela, hemen ez du horren besteko, esaten dugu, kamera supatu egiten, dago azpitik oso balio metodologiko handiak kontzeptu, kontingentziarena, kontzilientziarena, horretako dira, horrela esan da egiten duen, kontzeptu oso errazak dira ulertzeko, eta, haiek implikatu egiten zaituzte, durako nuke pentsatzea, ere prosa eredu horrekin irakurleak horrelait implikatu egiten ditudala eta nire batean partaide edo egiten ditudala, ez? Eta liburua, inoiz, meandroak eta nik neuk zen dut, liburu hau erreka heldu bat da, meandroka doana, txikitan irakatzen ziduten matematikan, puntu duten hartzeko lerro, distantziarik laburrena, lerro zuzena da, baina hori ez da betirekia, erreke, jonetorriak, itxasura jateko. Kasu honetan, esan dut ez, sumitzak daude, otarrea egiten ibili naiz, baina liburua ere hasi egiten da, promenatzen, Zerrotako itxasio abarretan, eta hor estesera gogoetan, esan barik anerik Flisa dago, ez dut uste, irakurle bildurti batzuentzat, Flis berra da, behin bakarrik agertzen da. Hasi horrelako kontu, baina pasio batean, azten zara, kontatzen, atzera aurrera, eta amaitu ere, beste, pasio batekin amaitzen da, mutrikutik Saturraren erantza zoazela, eta hor goratzen duzu, itoiz taldearen kanta bat. Eta bide dutartean, baitzen dira idazle japoniarrak, eta Krust, eta Lafitte, eta hartzen da Luigi Anselmi, eta bertzen da Carmelo Ibarren, eta Sarri egin titulu batzuk lapurtuta daude hemen, eta gure inguruko, zaten duzuna ez, dago otarre bat, baina gure parametroetan, gure koordenatuetan kokatua. Meteoritoa eta dinosauruen akabantza, eta mila esker. Eta esan, azala ere oso aproposa dela, ikusten duzuenez, Flis da, eta horra konostakoa, Miguel Gomendia, tximistarrian dela, hor dagoena, ez da bita, muska bat behintzat, zimentuz, eta ez da bita, mintuzea da. Eta hor, argazkia da, Gómez Llarena, Joaquín Gómez Llarena, geologo hondura,
izteko argazki txiki bat ere hor agertzen da apustu hori, ez? Igeldoko Euskarri ezkereko. Hori guzti da, argazkia bere osotasunean. Hori guzti da, Froiza, Donostian hasi eta ia Bilbora. Oso aproposa, gainera, hain zuzen ere, idearen mintzoa, eta hemendik, eta honek, implizituki ere, hemendik abiatzen gara. Idearen mintzoa, eira ze dimensioa dukat, ez bakarrik planetarioa, eta ere kosmoan, gero nundik etorri den, meteorito, diskusioa, hemendik azten gara. Eta guk hemendik ikusten dugu, eta horrek bidatzen gaitu, egoteko toki guztietan. Subliminalki, ibideoaren mintzoa, odolaren mintzoa da. Baita ere, noski. Lehen, eipatzen da izaren da ez, ja, egaldi domestikoak utzi eta ez gaitezen egaldi transozeaniko eta garantz eta zetik abiatu eta salto hori egiten.